New Yorkeko euskaldunak Brooklyneko East Parkera hurbildu dira. Bereziak dira horrelako egunak. Hala da Baraxilentzat. Arrasatetik duela 8 urte iritsi zen New Yorkera eta hiri honetara lotu du bihotza. Berakin maitemindu nintzen. Herria ere bihotzean eta alaba Naia eta Karol emaztea Euskal Herrira lotu ditu. Zein zara? Naia. Naia. Naia zein zen polita. Eskerrik asko. Kate Camino berriz estatu batuarra da jaiotzez eta iparraldean dauka jatorria. Amerikatako Euskaletxe zarrena ez daitea, ilusio emaiten digu, ez da, esperantza nolabait. Emekuen naiz, New Yorkekoa. Luik dioenez, Manhattanek eskaintzen duena liluragarria da, eta ez da erraza New Yorken Euskal Herria bizitzea. Gatza da etxeko hori. Ez dauz Euskaldunak asko etorten ona, oin, egoteko beste Euskaldunak. Orain arte munduan zehar diraen Euskaldunak Euskaletxen inguruan bildu dira. Orain Jaurlaritzak sare hori indartu nahi du eta 2014an Global Basque Network osatuko du. Bai enpresarioak, bai lankideak, operanteak direnak, bai profesionalak, denetariko Euskaldunak sare baten bitartez Euskal zaletasuna garatu egin alizatea munduan zehar. Lehendakariak Ipar Amerikako Euskal taldeen batzar berezian egin du iragarpena. New Yorken egin dute aurtengoa Euskaletxearen mendeurrena dela eta. Baina nola sortu zen New Yorkeko Euskaletxea, Estatu Batuetako lehenbiziko Euskaletxe hori, eta nolakoa zen New York duela 100 urte. Galdera hoiei erantzunez, denboran atzera egin nahi izan dugu. Mila 1913an New Yorkeko dantzalekuetan Nat Wilson musika entzuten zen, eta hiria orain bezalaxe jendetza eta porlanezko zurrunbiloa zen. Woolworth dorrea, 30. hamarkada arte munduko eraikin garaiena urte horretan inauguratu zuten, Grand Central tren geltokia bezala. Emakumeek kaleak hartu zituzten bozkatzeko eskubidearen alde, eta hirira iristen ziren etorkinek gerraren ataritan utzi zuten Europa. Giro horretan, Euskal etorkinentzako New York geltoki bat baino etzen, mendebalderako bidean. Itxasontziak ona, Eli Suartera iristen ziren, eta bertara bidaltzen zituen bere seme alabak Valentin Agirre bizkaitarrak. Estando en euskera, pues iban a recoger a los vascos. Euskaraz oiuka aurkitzen zituzten euskaldunak bizpahiru eguneko ostatua eman, eta jakan paper bat jarrita mendebaldera bidaltzen zituzten. Nos enviaron al oeste americano. Sherry kalean zegoen ostatu hori, lehenbiziko Euskaletxea, gero zubia zeharkatua eta Brooklynen dago egun. 100 urteko historia bizkarrean, Estatu Batuetako lehen Euskaletxea bizirik dago aniztasunaren hirian. Horretan, New York ez baita aldatu azken mendean.